Egunon, Amorebieta Etxanoko udaletik teknologia berrien kudeaketarako bideotxau prestatu dugu. Gure asmoa familiei teknologia hauen inguruko informazioa eta tresnak ematea da. Teknologiaren helburua gure bizitza erraztea da, eta egun hauetan etxean geratu behar garenez, teknologia berriak oso erabilgarriak dira hauetarako. Kontaktua mantentzeko gure senitarte eta lagunekin. Etxetik lan egiteko. Ikastaroak online egiteko, beste gaietan trebatzeko. Ariketa fisikoa egiteko. Janari berriak prestatzeko, errezetak bilatzeko, bai eta eskulanetan ibiltzeko, gure sormena lantzeko. Sare sozialak asko erabiltzen ditugu, edozein adinarekin, nahiz eta helburu desberdinak izan ahal. Lagun berriak egin, bikotea bilatu, informazioa lortu, besten bizitzaren jakitun izan, gaitasuna sentitu, autoestimua igo. Dena dela, sare sozialak abantaila asko dituzte. Demokratizatu egin dira, hau da, erraz lortu ahal ditugu. Dohainik edo merkeak dira, honekin kontu handiz jokatu behar izango dugu, hurrengo diapositiban ikusiko dugun bezala. Pertsonen arteko kontaktua errazten dute. Besteekin informazioa partekatu dezakegu. Informazio hori azkar lortu dezakegu eta gainera berehala lortu dezakegu erantzun bat, hau da, argazki edo testu bat igo eta gure lagunen erreakzioa momentuan heldu ahal da. Arrakasta soziala lortzeko balio dute, zenbat eta lagun edo jarraitzaile gehiago, orduan eta garrantzitsuagoak sentituko gara. Bestalde, hainbat arrisku aurkitu ahal ditugu, pribatutasuna galtzen dugu, gure bizitzaren inguruko informazioa ematen dugu, askotan ez gara konturatu ere egiten. Adibidez, lehen esan bezala, sare sozialaren aplikazioa deskargatzen dugunean eta termino eta baldintzak onartzen ditugunean, baimentzen dugu enpresa horrek gure datuak erabiltzea eta saltzea beste enpresa batzuei. Gainera, argitaratutako informazioak gure bizitzaren inguruko datu asko ematen dau. Non egoten garen, gure satelitasunak zeintzuk diren, eguneko ordutegia, eta ez dakigu beste pertsona batzuk informazio hori zertarako erabili ahal duten. Gehiegizko erabilera edo adikzio bat izan dezakegu. Gure bizitzan efektu negatibo ugari eragin dezakete hainbat arlotan. Adibidez, betebeharrak alde batera utzi, gatazkak familian denbora asko pasatzen delako horretan, antsietatea eta zinegona konektatutaz gaudenean, behar den ordu kopurua lo ez egitea. Ziberjazarpenak emateko leku aproposa da. Sare sozialek eskaintzen duten anonimotasun eta enpatia faltan oinarrituta, hainbat jazarpen mota eman ahal dira. Hauek ilegalak izaten dira baita. Mehatxuak, beste baten identitatea ordezkatzea, bai eta beste baten informazio pribatua zabaltzea. Bikotearen kontrol toxikoa, bere kokapena bidaltzeko eskatzea non dagoen egiaztatzeko. Argazkiak bidaltzera behartzea, bere sakelakoa bere baimenik gabe begiratzea. Gure seme-alaben inguruko informazio gehiegi partekatzea edo sarenting deitzen dena. Familiarekin, lagunekin edo lankidekin gure seme-alaben argazki eta bideoak partekatzerakoan kontutan hartu behar dugu informazio horren kontrola guztiz galtzen dugula. Grooming-a, heldu batek adingabe baten identitatea ordezkatzen du beste adingabeak erasotzeko. Bortxaketak, mehatxuak edo xantaiak eman ahal dira. Sexu edukiak dituzten argazki edo bideoak bidali. Hauek partekatzen direnean, sarean geratzen dira betirako. Gainera, bidali diogun pertsonei berriz partekatu dezake guri min egiteko, bai eta xantaia egiteko ere. Kasu hauetan delitua izango litzateke. Dena dela, kontutan hartu behar dugu, babes eta arrisku faktoreak. Hau da, faktore laguntzen duten pertsona batek sare sozialen erabilerarekin arazoak ez izatea eta zeintzuk laguntzen duten arazoak izaten. Hemen ditugu banakako faktoreak. Sare sozialaren inguruko jarrera, sinesmen eta balioak, trebetasun eta baliabide sozialak, bai gatazka konpontzeko. Norberaren kontzeptua eta autoestimua, autokontrola eta impultsibitate maila, bai eta esperimentazioa. Harreman faktoreak, bere lotura sozialak, familia, lagun eta ikastetxearekiko atxikimendua eta konpromisua, laguntaldearekiko atxikimendua, bai eta ze jarrerak dituzten. Familiaren arloan, ze kontrol, disiplina eta hezkuntza eredu erabiltzen den, ikastetxe eta ikasleen inguruko pertzepzioa, bai eta denbora librearen eta diruaren kudeaketa. Azkenik eta behin, gizarte faktoreak daude. Tresnak, kasu honetan sare sozialak eskuragai egotea edo ez. Komunikabideen eragina gai honetan, bai eta sare sozialen inguruko gizartearen pertzepzioa.
Adibidez, sare sozialen kasuan, adina, trebetasun eta baliabide sozialak, autokontrola, autoestimua eta talde presioa oso garrantzitsuak dira. Orduan, zeintzuk dira ohartarazteko seinaleak? Ordu kopuru handia igarotzen du sare sozialetara konektatuta, gero eta gehiago. Beti edo askotan dago gai honen inguruan hitz egiten edo pentsatzen. Argazki, bideo edo testu bat igotzen duenean besteen erreakzioa, hau da gustatzen zait kopurua, iruzkinak, garrantzitsua da ondo sentitzeko. Antsietatea sentitzen du ez badago konektatuta, bai eta haserrea ere. Lehen gustatzen zitzaizkion gauzak alde batera utzi ditu. Gatazkak ditu, besteek uste dutelako gehiegi erabiltzen dituela sare sozialak edo gauza desegokiak igotzen dituela. Erantzukizunak alde batera uzten ditu konektatuta mantentzeko. Saiatu da gutxiago erabiltzen, baina ezin izan du erabilera hori murriztu. Hau ikusita hemen baliabide eta komendio batzuk, etxeko guztientzako, kontuen pribatutasun ezarpenak aldatu, zure lagunek bakarrik ikusteko zer argitaratzen dozun edo mezuak bidali ahal izateko. Ez onartu edonor lagun bezala, bakarrik ondo ezagutzen dituzun pertsona horiek. Ez esan aurpegira esango ezenukeen ezer, are gutxiago inori iraintzekoak, distantzia dela eta empatia sentitzea zailagoa da. Kontutan hartu zer motatako informazioa igotzen duzun, eta zer nolako ondorioak izan aldituen epe labur eta epe luzera. Adibidez, zer gertatuko zen telefono zenbakia igotzen baldin badut? Argazki edo bideoak igotzerakoan eskatu beti baimena agertzen diren guztiei. Ez erabili inoiz sare sozialak sentimendu negatiboak ezkutatzeko. Ikusten dugun informazio guztia ez da egia, beti egiaztatu behar dugu. Errespetuz jokatu bai zurekin eta bai beste pertsonekin. Honek esan nahi du argitaratzen dugunaren erantzule garela. Kontuan hartu sare sozialen bidez hitz egiten dugunean ez dugula bestearen komunikazio ez-berbala jasotzen. Aurpegia, hotz doinua, gorputzaren jarrera, honek erraztu egiten du askotan gaizki ulertuak gertatzea. Bai eta gurasoentzako, ez ahaztu aurrez aurreko harremanak askoz aberatsagoak direla, utzi sakelakoa alde batera noizbehinka. Arau zehatzak jarri, erabiltzeko ordutegia, baldintzak, komenigarria da familia guztiak arau batzuk betetzea, bakoitzaren egoeraren arabera. Ohera joan baino ordubete lehenago ez erabili pantailarik, hauen argiak lo hartzeak galarazten dau. Gure seme-alabekin egiten hauetaz hitz egin naturaltasunarekin, beraiek nola jokatu ikasi behar dute, eta beraien galderak erantzun konfidantza giro batean. Egun hauetan bideojokoen erabilera arazo bat izan daiteke. Sare sozialekin batera, mugak eta arauak jarri behar ditugu. Hemen gai honekin lagundu aldigun aplikazio eta web orri bat. Ze eduki du bideojoko bakoitzak? Egokia da nire seme-alabarentzako? Nola kontrolatu aldut etxean daukagun kontsola? Pasaitzak ezarri, kreditu txartelaren kontrola egin. Azkenik apustuen inguruan hitz egin behar dugu. Internetaren bilakaerarekin ludopatiarekin arazoak dituzten gazteen kopurua areagotu da. Sexuaren araberako hezkuntza desberdina dela eta gizonezko eta emakumezkoen arteko desberdintasunak antzematen dira, bideojoko eta sare sozialen antzera. Apustu etxeak eta web orriak hainbat publizitate kanpaina agresiboa jartzen dituzte martxan, kontuan hartuta nori zuzenduta dauden hemen ikusi ahal dugun bezala. Hau izan da guztia. Eskerrik asko bideo ikusteagatik eta animo asko, berehala bueltan izango gara. Gogoratu Amorebieta-Txanoko udalak kontsumo eta adikzioen inguruko zerbitzua eskaintzen dauela. Behar izatekotan aholkularitza zerbitzuarekin kontaktuan jarri. drogamendekotasunaarroba@amorebieta.eu zen e-posta helbidean. Ondo izan eta beste batera arte.